Urduriz, gure sustarren iturri. Urdurizen gagoz, Uribe kosta eskualdean. Baina itsasaldera barik, barrukaldera begira, eskutuan, itsasotik datorren iparraizetik babestuta. Urduriz, itzelean hasi da azken urteotan. Izan bere, herriak izaki bizien antzeko dira. Txiki-txiki jaiotzen dira, ia zelan sortu diran ez dakigula, eta berez handitzen dira. Baina, zer galdu da bebidean? Ba ete da, gogoramenean baino ez daukagun baztertxukutunen bat, edota bidexka maitagarriren bat. Gure arteragokoek ezagutu eben Urdurizek eta gaurkoak ez daukie alkarren antzik. Lehenengo hazkundea, 1960ko industrializazioak ekarri eban. Orduan egin ziran lehenengo lantegiak eta etxebizitza blokeak, tren geltokiaren inguruan. Kanpo herrietatik, jente asko etorri zan herrira, mekanika dela Peñan egoan behargin premineari erantzuteko. Baina azken aldiotako gorakadea behar bada handiagoa izan da. Herrigunean dira orain, ospitalea, etxebizitza eta kalebarriak, dendak eta tabernak, kirol zerbitzuak. Herriaren ikuspegia eta eguneroko erritmoa erabat eraldatuta dagoz. Baina, ondino bere, betiko leku eta bazterretan gordeten da herriaren memoria. Urdurizko paraje eta gune kutunak ezagutzeko ibilbidea egitea bururatu jaku. Zer deritxozue? Kultur ondarea eta bizimodu tradizionala ardatz hartuta zeharkatuko dugu herria. Elixalde, Santa Marineko atxak eta ermitea, Memoriaren parkea eta burdinesia, Elortzan Txibirri tabernea, eta bueltako bidean Antzonekoa plaza, Palazioa eta Bendejeren omenezko grafitia besteak beste. Urdurizen dandana daukagu eskura. Paisaia, historia, natura eta era askotako ondarea. Gure sustrai sakonak eta arobarriak alkar hartuta, oraingoen eta lehenagokoen memoria. Ezagutu gura dozuz? Ba, ertu geugaz. Ibilaldia, Elixalden hasiko dugu. Hementxe dagoz, Andramari Eleizea, Torrebarri Torretxea, Urduriz Osteiko, Abadene, Etxebarri eta Goiko Etxe aldea etxeak. Hemen dagoan zelaigunean egin izan dira luzaroan Urdurizko Andramari jaietako lehenengo asteburuko ospakizunak, eta Txori Alai alkarteak antolatzen dauan Rabu txapelketa gastronomikoa. La iglesia de Andramari es uno de los edificios más importantes del patrimonio artístico de Urduliz. El edificio tal y como hoy día lo contemplamos es fruto de una reconstrucción que se hizo en el siglo XVIII, aunque la torre de campanas es del siglo XVII. Los dos accesos a la iglesia son anteriores, son del siglo XVI y es lo único que se conserva de aquel templo. Sabemos que hubo una iglesia anterior que aparece documentada en 1449, de la cual no se ha conservado ningún resto. En su interior destacan los tres retablos. El retablo mayor se instaló en la iglesia en el año 1666, es de estilo clasicista y está atribuido al escultor Pedro de Ayoitiz. Los otros dos retablos, que son los retablos laterales, son rococós y son del siglo XVIII. Otro de los elementos que destaca en el interior de la parroquia de Andramari es el órgano, un órgano de estilo neogótico que se instaló en 1901. Andramaritik, hortxe parean dagoan Torrebarrira joko dugu. Torrebarri está justo enfrente de la iglesia de Andramari.
Es un edificio palaciego construido en la segunda mitad del siglo XVII, aprovechando una vieja torre medieval. Torrebarri perteneció a la familia Echevarría y además de esta casa-torre tuvieron otra en el barrio de Dobaran, que se quemó en la década de los años 70 del siglo XVIII. En su fachada destaca el escudo de la familia, que también podemos encontrarlo en la torre de la iglesia, ya que los señores de Echevarría eran los patronos de la parroquia. Uno de los elementos que más sobresale de esta casa-torre es el patín o escalera que sube a la planta superior por el tamaño tan grande que tiene. Elixaldetik Santa Marineko atxetara joango gara. Hauxe da herritarron txoko kutunenetarikoa. Herriko lekuri garaiena izanik, Urdurizko eta Bizkaiko itsasertzaren ikuspegi parebakoa eskaintzen deuskulako, besteak beste. Arrizko eskilarak igonda, ermitara helduko gara. Baseleiza hau atxen gainean eraikita dago. Eta Urduriztarrona ez eze, Sopeloztarrena bere bada, herri bien mugan dagota. La ermita de Santa Mariñe es uno de los edificios más antiguos de Urduliz, se construyó hacia finales del siglo XV y comienzos del siglo XVI, reaprovechando probablemente un templo anterior. Una de las características más especiales de la ermita es que una de sus paredes está excavada en la peña y además encontramos dos altares y una escalera que conduce a la parte trasera de la ermita. Probablemente estos dos altares y esta escalera forman parte de un templo anterior excavado en la roca, que es lo único que se ha conservado de aquella construcción. También podemos destacar que el edificio está construido en sillarejo y en la fachada sobresale el acceso en arco apuntado propio del estilo gótico. Otro elemento con el que identificamos la ermita es la cruz que se encuentra a la cumbre. Realmente es un elemento reciente, ya que se puso en los años 40. Se conservan fotografías anteriores en las que se ve que no hay ninguna cruz en la cumbre. Urtero, utzik egin barik, uztailaren 20an Santa Marine ospatzen dugu hemen. Gaur egun, jaia hasteko, elizatik urten eta txistulariakaz eta herri agintariakaz batera egiten da gorantzko bidea. Gero, mesea esaten da. Lehenengo, sopelakoentzat eta gero urdulizkoentzat. Ostean, azken aldian, ohitura barri bat zabaldu da. Santa Librada, haurdun dago San Andren zaindaria izanik, urte horretan umea izan daben amen omenezko aurreskua egiten da, eta alkateak oroigarria emoten deltzie. Gero, amaiketakoa dago, ona aurreratu diran guztientzat. Horrez ganera, tortilla txapelketea, dantzarien bajadea, txokolatadea eta erromeria bere izaten dira. Lekukoen esanetan, jaiegun hau luzaroan bere ez da asko aldatu. Entzun daigun, lehen zelan ospatzen eben. Santa Marine guretzako izaten zen jai handi. Eta etorten ginen, famili mesara. Hortik, solori solo, etorten ginen, famili dana. Jateko sasoireko, ordu batak ingerureko edo, etorten zen, ama, alapozarea burun hartu de bezkariez. Eta orduan, goten zen, onde inotomatek hasi barrik ongo ziren, pipertxu bai, ensalada putxuet, eta tortilla, eta arrozko letxe. Mesan osten, bajatekin jen bera, eta hor eskilera, lehenengo eskileratan egoten ziren, gizon bi edo, ayuntamintukok bi edo, eta emotezkoen, mesatik bajaten zirenari, barkilo txubi eta ardau zuritxu gurizete eunek, eta ezpa bere mosto. Eta gero hemen gerizpen egoten ginen, bezkalosteko edo, de tertulia. Arrastegin romeri edo bere egoten zan, ezta? Egoten zan, bai, hori gramola bat, toka diskoz bat. Erromeri akabaten zanen gero, klaro, baitzera joan berrizten zan,
Bortako beharra ganaduk eta hilen, baina oso pozik, egune hemen pasata, joten ginen. Santa Marineko hatxak ezagunak dira hemen inguruko eskalatzaileen artean, horretarako eginak dirata. Baina horrez ganera, ondo gordeta daukiez natura ondareagaz lotutako beste altxortxu bi. Alde batetik, belazkorriek euren abiak egiteko aukeratutako lekua da, eta bestetik, lilipa berezi baten babesgunea bere bada. Konta iguzu orduan, zein dan lora honen berezitasuna. Urdulizeko hemen Santa Marine haitz inguru hauetan topatzen dugun landare polite hori lilipa bat da. Bere izen zientifikoa Narcissus triandrus, subespeziea triandrus izenekoa. Erraboildun landare bada, esan nahi dut lurpean bizi da, eta gutxi gora bera martxoa maieran, apirila hasieran bere lora garatzen du. Espezie honen gutxi gora bera populazio gutxi ezagutzen dira, erkidego autonomoan, Urduliz eta Sopelako udalerritan, gutxi gora bera 9 gune ezagutzen dira, baina urria denez, garrantzitsua da jakitea, erkidegoko flora eta fauna mehatxatuaren katalogoan izendatuta dagoela. Eta bere mehatxu kategoria kalte bera dela. Eta beraz, hori zaindu behar da, horrek eskatzen du kudeaketa plan bat egitea, eta besteak beste, jakin dezazuen, zaindu behar dugula, babes zorrotza behar duela, eta horren ondorioz ezin dela ez moztu, ezin dugu erraboilik atera, ezin dugu bere ingurunea inundik ere suntsitu. Eta hori eginez, mantenduko dugu, kontserbatuko dugu landare polite hau gure ingurunean. Hemen txeparean, apur bat aurrera eginda, memoriaren parkea dago. Paraje horretan, era askotako zuhaitzez inguratuta, 1926ko gerratean herria babestu eben gudarien omenez egindako 3 eskultura dagoz. Leku atzekina da, naturaz gozatzeko eta lasai egoteko. Baina historiako une garrantzitsu horren ganean berba egiteko, ibilbidean atzera egin eta ospitalearen parean dagoan bidetxutik Burdineziko lubakietara eta metrailadoreen kokalekuetara joango gara. Eurak diralako gure iragan historikoaren lekuko biziak. Urdulizko Burdineziko elementu berezi baten gainean gaude, bere kokapenagatik eta ondorioz bere formagatik. Hau da, Santa Marine kordalaren muturrean kokatuta dagoenez, babestu ditzakelako 3 eremu desberdinak. Alde batetik iparra, beste aldetik hegoa eta ekialdea. Eta ezaugarri honekin 3 metrailadore leku dauzkan elementua bada bakarra Bilboko Burdinezi osoan. Burdineziko ia zabai guztiak desagertua daude. Lehertu egin zituztelako. Hau da, barruan zituzten burdinazko barillak hartzeko. Omen zen, burdin behar garai bat eta dinamitatu egin zituzten barilla horiek hartzeko eta burdina berreskuratzeko. Urdulizko Burdinezian, 3 elementu desberdinak aurki ditzakegu. Alde batetik metrailadore hobiak, beste aldetik lubakimarrak, baita babeslekuak ere. Aurrera eginez, Elortzaburu izeneko baserrien ondotik, Labetze igaro eta Elortzara helduko gara. Hauxe da, Urdulizko beste gune garrantzitsu bat. Hemen dagoz, Elortza ikastetxe publikoa eta udaletxea. Eta aurreko plazan, herri kiroletarako gunea, karrajuta guzti. Auzo honetan bere, etxebarri asko egin dabez, baina guztien erdian lehengo baserria tagoz. Intxurrondo, Elortza osteko,
Zapatarine eta Elortzaurreko. Baina Elortzan lekuren bat aitatzekotan, Txibirri tabernea aitatu behar dugu. Berau da hemengo bilgune nagusia. Orain frontoidun tabernea da, baina sasoian beste eginkizun eta zeregin batzuetarako bere erabili izan zan. Batzokia, dendea, eskolea. Este edificio de estilo neovasco que conocemos como Txiberri fue construido en 1934 con un diseño del arquitecto guechotarra Antonio de la Luce. Fue construido como sede del batzoki del pueblo y al año siguiente, en 1935, se construyó el frontón. En los primeros años de la dictadura franquista, el edificio fue ocupado por Falange, que lo utilizó como sede, y pocos años después, en la parte superior, se instalaron las escuelas del pueblo, ya que las escuelas que estaban en el barrio de San Fermín habían quedado destruidas en la guerra. El nombre del bar es el seudónimo de José Brotons, que fue el encargado del bar del batzoki en aquella época y que además también fue corresponsal de Urduliz en el diario Euskadi, donde escribió varios artículos. Ni 6 urte hasi nintzen ona eskolara. Behan egoten zan taberna. Eta goien alde bi, baten mutilek eta beste neskak. Eta danok egoten gintzen batera. Sarrentsuenak, irekazte oskuen guri, txigerrenari. Zer eratako libiruk aukitzen zendu esan? Libiru bat, alkarriri itxite, libiruten gastu handirik ez gendun auki. Enziklopedia bat, dana asinatura, dana berdin. Printzipalen asinaturak ziren, dotrinoa eta falangea. Horrek izen ziren importanteena. Eta dana erderaz itzen zenduen? Dana erderaz, hombre, euskeraz usinipez. Usinipez. Usena bere bai. Usena bere, miren esaten bagendun, Nazarre, Maria izango da, esan. Zera Maria esate oskuen. Zer aukitzen duenean, dereño bat danontzako? Bai, Jacinta Arostegi. Eta gizona bere, Uria. Uria esan apiletuk euskaldunek eukizan, baina auron bihotza esan izen euskaldunek. Ibilbidean aurrera egiteko, Elortzatik Plentziara doan errepideari jarraituta, San Fermin pasau eta gero ezkerretara egingo dugu. Antzonekoa kaletik goazen bitartean, bidearen alde bietan hainbat baserri ikusiko duguz. Berangotze, Sumo, Antzone eta Art eta besteak beste. Antzone izena entzun da, danori jatorku burura Antzonekoa. Ezagun egiten jaku hiriguneko Antzonekoa plazea, eta bere omenez antxe ipinieben eskulturea. Juan Bautista Artasa, 1812an jaiozan Antzone baserrian. Gaur arte heldu diran kontakizunetatik, badakigu jakin sano gizon handia eta indartzua izan zala. Berak egindako egita den ospea, Bizkaian esese, Gipuzkoan bere zabaldu zan. Horregaitik, halako baten, gizon pare bat agertuei jakon soloan, beharrean egoan bitartean, Antzonekoa non bizizan itaunka. Berak, idiak askatu, esea eskuan hartu, gora altzau, eta bere jaiotetxera begiratuta, hortxe baserri horretan, esan eieltzen. Seguruenik, horixe izango da berari buruzko pasarterik esanguratzuena. Bai hori eta bai beste batzuk, erdi benetakoak, erdi asmatuak, Benito Otasuak, Antzonekoaren odolekoak argitaratu ebazan liburu baten, Jose Arrueren marrazkiakaz ilustralta. Benitorena da, kulturretxeko aurrekaldean irakurri geinken esaldia bere. Bere hizkuntza eta kulturea zaintzen dauan herri bat, ez da inoiz hilgo. Kurtzejada kaletik aurrezkolea eta kulturretxea ezkerrean itxi eta biribilgunean eskoatara eginda Aitagotzon kalea hartuko dugu. Baina, badakizuen orzan Aitagotzon? Ez? Gogoratu daigun ba. Aitagotzon, Gotzon Garitaon handia Gorordo, Urdulizko semea zan,
1936 urtean jaio zen, Santa Marina egunez. Oinarrizko ikasketak eginda ostean, 18 urtegaz, abade izangura ebala erabaki eta Derioko seminariora joan zen, eta 13 ikasturteko karrerea 9 urtean egin eban. 1973an egin zen abade, urte horretan emon eban ustailean, emon eban hemen Elizalden bere mesabarria, eta egun handia izan zen, ospakizun handia izan zen, eta jente asko etorri zen bertora. Mainure, bialdu eben, abade gero, eta han egon zan bitartean, artikulo asko idatzi ebazan sasoiaretako euskal aldizkarietan, euskararen alde eta Euskal Herriaren alde idatziz. Dana dela, bere lanik garrantzitsuena, Valendin Urionari buruzko biografia bat izan zen. Zoritzarrez, Sano gazte hil zen, 34 urte zituela hil zen, eta urteak garrenean Ordulizko udalak herriko kale nagusiari bere izena imintea erabaki eban. Landa auzoan, Antzonekoa plazea da gaur egun herriko gune garrantzitsu eta jentetzuenetako bat. Bertan dagoz, osasun zentroa, adinekoen etxea eta tabernea, eta umea golgetako leku zabala eta aproposa. Auzo honetan dago tren geltokia. Gaur egun lurrazpian dagoana. Horregaitik, Urdulitzarrok estazio deitu izan dautzagu inguru honi. Bertan, 1901 eraikitako Bila Odona izeneko etxetzarra ikusi eta palaziorantza jokeinke. Orain, gaztelekua dan auzo eskola ondotik igarota. Ibarra Palazioa edo Mentxakatorre 18. mendeko eraikin eder eta dotorea da. Behean bizizan familia eta goiko pisuan zerbitzariak. Ondoan dauka berau jagoten eben zaindarien etxea. Baina palazio honek badauka eskutuko bitxikeria bat, seguruenik jakingo ez tozuena. Etxearen hormetako baten, Francisco Zurbaran pintoreak egin eban Santa Marinaren irudi baten oinarritutako eskulturea dago. Hemendik gure ibilbidearen amaierara helduko gara, Bendejeren plazara. Edo hobeto esan da, orain gitxi frontoiaren albo baten egindaben grafitiaren aurrera joango gara. Bendejerena gaur egun ia galduta dagoan Andraskoen ogibidea izan da. Eta nortzuk ziren bendejerak? Bendejera ziren baserriteko andrak. Itzen koizten gendu zen gauzak, saltzen, joten ginen. Ni oinez etorten izena, ez da senyora, astoaz, horri ziren haun tunel bat egoten zan astoak amarrateko, eta horri ziren un asto eta trenen. Trena egoten zan orduro. Gero gauza asko egoten zanen, batzuten, noperak gero ezin dunean, egoten zan kargeru egoten zan areatan. Eroteko, karro bategaz, plazara arten. Eak erote oskun, gauzan dirik ez oskun kobraten, pasa berrizten gendun, esaten da na fielato. Eta segun zer eroten zen duen, han bere, pagain berrizten zan. Eta nora joten zinen, bendeje saltzen? Udan batzuk joten ziren plentzire bere. Nau plentzire esatik joliten izen ezen, enitzen joan, beti joten izen areatara. Ezean ekuiten neuzen bezeroak. Arrutzak eta esnea purbet eta eroten naune astero, beti aurok eroste ustenak. Eta gero, etzeko gauzak. Urte segun zezazoian, udaberrian, udan, porruek, azelga, bainak, gero udagoienean sagarrak, madarik, eta holan edo indabak, edo kalabazea, eta bere bai. Eta gero, hartzen gen, benta hona egoten bazan, hartzen gendun dirutxuk ez, etzerako gauzak, ekarten gendu zen. Kafe, azuk ere, etzenak ginen ez gendu zenak horio, holan izen da gure bendeja sasoia. Ikusi dugun moduan, bizimodu gogorra zan Bendejerena.
Horregaitik, joan dan urrian, Urdulizko udalak ondo merezitako omenaldia egin eutzen eta irudi zoragarri hau aurkeztu eban. Hementxe amaitzen da gure ibilaldia, hortxe gorago, Eleizaren ondoan hasi duguna. Kontu asko ikasi doguz, gaur egunekoak eta lehengoak. Ze gure herria ezagutzeko, aurrera ez ezik, atzera bere aditu behar dugu. Ikasteko eta geure bidea egiten jarraitzeko. Etorkizunak iraganetik edaten dau. Eta horixe da Urduliz, gure sustarren iturria.